Xabier Uzin, musikari bikaina, klarinetia jotzailea. Pieza hau Andoain izena dauka eta Luis Frack Arroyok egina da. Luis Frack Arroyo ja nahiko adinetoa da, baina hitz eman genion nora juten ginean bere pieza joko genula. Andoaingo herriak merezi duelako horrelako gorea. Esta segunda canción que os vamos a interpretar es un regalazo con mayúsculas. No hay cosa que un instrumentista pueda desear más que un gran compositor como es José Mario Oyarzábal, catedrático de trompeta, se fije en él y le dedique una canción. El joven intérprete es José Ramón Berrondo y la polka que os va a interpretar se titula como su nombre, José Ramón. Ya gustatzen zaizuen.
Hirugarrengo abestia Antzizar izena dauka. Antzizar da basarri txiki bat, Leizaran bailaren sarreran dagoena, Andoaindik sartuta. Eta bere bizi lagunei egindako obra bat da. Bertan, sumatu dituzue Leitzaranen askotan sumatzen dian koku hotxak eta beste hainbat agesti txorien hotxak. Ea zuen gustokoa ez zuen. La siguiente obra es un vals titulado Felicitas. En esta obra la banda propondrá una melodía a la cual responderán estos dos jóvenes intérpretes, Xavier Urcín al clarinete y Mirar Urcín, su hermana, con el saxofón. Harán unas variaciones sobre las melodías que les van a proponer la banda. Seguro que os va a gustar.
Bigarrengo kontzertuko bigarrengo zatira iritsi gara, eta bain danak izango gea, partaide. Banda joko du, zuek abestuko ez zuen. 3 abesti izango ditugu, oso ezagunak direnak, laute jatukin hasiko gara, bigarrena Salvadorren eriotzean, eta 3. Eperrak. 3, abesti guztiak, entzuten izaten guztiak, lehenengo ezik Jose Mari Oyarzabalek eginak edo moldatuak dira. 3 hauek baita ere, behar moldatuak. Entzuna izaituzten, abesten.
Bueno, zemoz goaz, ondo, gustora. Ba, oraingoan ere, abesti ezagun bat joko dugu, behin batian Loiolan, baina guri gustaz ezkeigu gauza pixka zailagoa egitea. Orduan, berriro ere behin batian Loiolan, banda proposatuko du, eta 3 musikari gazteak, Xabier Uzin, Mirari Uzin da Jose Ramon Berrondo, emango izkiote variazioak. Espero dugu gustoko izatea.
Te ha tocado. Zure bainera zure. Bueno, bukaera iritsi gara, nahiko egin dute musikari hauek, eta ezin duztegu agurtu nahi, zuen ere serkia jo gabe, jo eta abestu gabe. Jakin izan dugu abesbatzako zuzendaria gurekin dugula, beraz, bera konbidatuko dugu, banda zuzentzea, hau ensaiatu gabe dago, mesedez, pasa gora. Jose Mario Jartzabalek egin du moldaketa, entzuna genitun alde batetik eta bestetik hainbat melodia, eta melodia pixkat oinarrituta, koroak egiten dunakin, hortan oinarrituta melodia ofiziala bihurtuko dugu. Abestia bukatu bezain laizte, gustoko babalin badezue, Bilabonako alkatesari emango zaio. Behingoz izan dezazuen ja partitura osatua, hemendik aurrera hainbat eta hainbat urtetan, besteak etortzen diranak ere jotzeko aukera izan dezaten. Mila esker, gu konbidatzeagatik. Nik ere nahi nuke esan gauza bat. Gaur oso kontzertu berezia izan da, eta kontzertu berezia izaten da, zuzendaria berezia izaten danen. Zuzendaria kompositorea izaten danen, orduan entzuten ditugu olako obrak, beak moldatu ditunak. Hori ez da edozein lekutan gertatzen. Orduan, eman behar dio zorionak, txaranga esaten dudala, baina gauza ederra jotzen ditu, eta dauzkea oso gazteak oso onak. Eta hori ere txalo bat, merezi dute txalo bat. Baina esaten dut, olako txarangak suerte handia daukala, olako zuzenderia daukelako. Eta txaranga beti izako da ona, zuzenderia onakin. Besterik gabe, hasiko gea abesten Euskaliak hogeita. Honek egindakoa. Honek moldatutakoa bandari. Euskaliak hogeita bozkarrenean, festa girori ederrenean, bilduko gara plaza parrenean, Sandio egun Euskaliak hogeita bozkarrenean, festa girori ederrenean, bilduko gara plaza parrenean, Sandio jai egunean. Ez da herrien begian, utzi zoritxan taigatean, alai ditzagun aurpegian, alai gure bizian. Ez da herrien begian, utzi zoritxan taigatean, alai ditzagun aurpegian, alai gure bizian. Ongi izan herritarra, eta ongi guzti barrenak, ongi garo aurrenak, eta ongi ere azkenak. Ongi izan herritarra, eta ongi guzti barrenak, ongi garo aurrenak, eta ongi ere azkenak. Euskaliak hogeita bozkarrenean, festa girori ederrenean, bilduko
Uztaiak hogeita bosgarrenean, festa girorik ederrenean, bilduko gara plazan barrenean, Sandio jaiegunean. Ez da herriek begiak, utzi zoritxan nahi gabean, ditzagun aurpegiak, alai gure biziak. Ez da herrien erregiak, utzi zoritxan gabeak, alai ditzagun aurpegiak, alai gure biziak. Baina niri gauza bat esatea aztu zailen, eta Jose Mari lan asko egin du, doaingo baserrikin, halako persona batekin, eta gauza asko lan asko egin du. Nik eskatuko jot, ere sarki abez batzatzako, zerbait egiteko urrungurteako, abestin bat, eta beak moldatuta, eta zerbait ikusi beharra daukana, Bilaponako herriakin. Amaitzeko esan bezala, Jose Mari Oyarzabalek emango dio ereserkia moldatua eta behingoz geldituko dana Maite Izagirre alkatesari.